Legebiltzarraren arrana. Lau elementuak datoz, sua, ura, lurra eta haizea. Begira, olatuek Eskoziatik printzesa ederra dakarte. Maria inkosa eta bere susto gurdia. Lurraren alaba, eguzkia eta ilargia. Albokaren soinua aurten ere gure artean dugu. Eta horrekin batera, gentilek harri erraldoiak dakartzate eskuartean. Emakumerik ederrenak gurera etorri dira. Lamia, txaloak mesedez. Gure kripitisa eta panderoa giroa elaituz, eta atzetik sorgina. Aurten ere, momotxorroak eta laiariak gure artean ditugu. Gau honetan, kaizarranka ezin izan dugu alde batera utzi, itsasoarekin dugun loturaren ikurra baita. Arkoteko arraunerik hementsuek dakarte kutsa.
mesedez. Olentzero lagun berezia ekarri digu, Basa jaun, basoetako jauna. Berarekin batera artzainak datoz. Txistulariak badatoz, eta Olentzeroren gurdia badatorrela adierazten dute. Gurdia Jose Elortegiren hiriek dakarte. Txalo bero bat mesedez. Eta azkenik, Plentzako gure Olentzerori harrera beroa emango diogu. Kaixo Olentzero! Eskerrik asko Jose Elortegi aurten be hiriak ekarte arren, mi esker zure laguntzagaitik eta datorren urtera arte. Eskerrik asko! Alkatea eta hainbat plentziar hemen elkartu garela aprobetxatuta, esan nahi dizuegu aurten ekitaldi honen 30. urteurrena dela. Orain dela 3 hamarkada hasi ziren Plentziako gazte batzuk, Gotxonekin batera, Ireiaren sortzailearekin batera, Gabon gauean etxez etxe joaten eta kalejira egiten. Eta urteek aurrera egin ahala, egitasmoa antzerki bihurtu da. Urte hauetako guztietako lana ez da alferrekoa izan. Eta horregatik, Plentziako Olentzero egiten duen lantaldeak orain dela aste batzuk, omenaldi saria jaso zuen Deia egunkariaren eskutik, hemendik Uribe Kosta eskualdeari dagokionean. Herriko lagun askoren ahalegina islatzen du saria. Eta horregatik, alkate Andreari eman nahi diogu saria udaletxean ipin dezan. Eta horrela, herritarren lana guztiek ikusteko moduan egon dadin. Gochón, sé que habéis recibido un premio otorgado por Deia a la labor que durante esos 30 años habéis realizado del festival, con la escenificación de Olentzero. ¿Qué me cuenta? Pues mira, poner en marcha este tipo de iniciativas no cuesta especialmente mucho. Lo que cuesta es mantenerlo a través del tiempo. Y de ahí el mérito que tienen estas chicas, Miren, Erkoreka y compañía, que a lo largo de todos estos años mantienen viva la llama de Olentzero. Eskerrik asko da. Bueno, me han dicho que este trofeo se coloque en el ayuntamiento para que todos los vecinos y vecinas podéis disfrutar de él y compartir con las cuadrillas, como ha dicho Gochón, y con los jóvenes y los mayores que dedican muchas horas durante una época del año para poder disfrutar de este acto. Gracias a todos vosotros. Y para ellos un gran aplauso y que sigan 30 años más por lo menos. Umeak, no zaudete, ez zaituztet ikuste. Hemen zaudete, zertan zabiltzate? Jolaste! Eta ondo pasatzen ari zarete? Bai, baina aspertuta gaude. Apur bat aspertuta? Bueno, gauza bat egingo dugu. Nahi baduzu etorri nirekin etxera, eta afal aurretik ipuin bat kontatuko dizuet. Bai? Bai! Goazen!
herri zoragarria sortu zen. Herri horrek baso ederrak eta itsaso urdin-urdina zeuzkan. Garai hartan, lurrak, urak, suak eta haizeak bata bestearen aurka borrokatzen ematen zituzten egunak. elkartzea erabaki zuten, eta bateite horren ondorioz, eren zure jaio zen. Eren
bakarrik eta goibel zegoen. Baina behin, olatuek Eskoziatik printzesa ederra ekarri zuten gure kostaldera. Erensuge eta printzesa maitemindu eta elkartu ziren, eta elkarketa horretatik Jan Zuria jaio zen, Bizkaiko lehen jauna. Mari, lurraren jainkosa da. Hau da, naturaren eta natura eratzen duten elementu guztien erregina da. Mari, gezurtiak, lapurrak eta arroputzak zigortzen ditu. Gehienetan, emakume eder eta dotore jantzita agertzen da, eta aurrezko orrazia izaten du eskuetan bere ilea orrazteko. Baina Marik beste itxura batzuk ere har ditzake. Zuaitz itxuraz, suzko egita itxuraz, edo odeiak arrastaka daramatzan zaldi itxuraz ere ager daiteke. Mari jainkosa Bizkaiko Anboto mendian bizi da. Sugar eta sorginak bere morroiak dira. Marik bi seme dauzka, Mikelatz eta Atarra bi.
Euskal mitologian, eguzkia eta ilargia lurraren alabak dira, eta egunero zeruan euren ibilbidea egin ostean lurrera bueltatzen dira. Kristautasunak dioenez, eguzkia edo ekia jangoikoaren begia da, eta ilargia haren aurpegia. Egun sentian, eguzkia azaltzen denean, iluntasuneko asti oker guztiak eskutatzen dira, eta esan ohi da, eguzkia agertzean, hainbat jeinuk eta lamiak indarra galtzen duela. Horregatik, etxea babestuta egoteko, gure artean ohitura da baserri atarietan eguzki lorea ipintzea. Ilargi, berriz, nekazariak iluntasuneko espirituetatik babesteko sortu zen. Ondoren, Amalurrek eguzkia sortu zuen. Horrek indar handiagoa zuen eguzki orduetan espirituak alden zitzan. jaio aurreko garai hartan, gentilak bizi ziren gure lurretan. Gure arbaso horiek trumoia, eguzkia eta lurra agurtzen zituzten, baina gehien Mari Jainkoz agurtzen zuten. Gizon handi eta basati horiek pozik bizi ziren Auñamendiko bi aldeetan. Gentilak oso indartsuak ziren, eta euren indarra erabiliz, harri handiak mugitzen ematen zituzten egunak Aralarreko zelaietan euren ahalmena neurtzeko. Harri horiek gaur egun megalitoak dira, besteak beste, Gentilarri. Baina zaitezte beldurtu, indartsuak eta erraldeak izan arren, ez dira txarrak.
Gentilekin batera artzainak bizi ziren. Eta gaur egun bezala, egunak ematen zituzten mendian, euren ardiekin batera. Baina begira nor dagoen artzainekin batera. Basajaun da. Badakizuen orden Basajaun? Basajaun, basoetako jauna zen. Oso indartsua zen, altua, izarduna eta hielu zeruna. Ekaitza hurbil zegoela ikustean, Basajaunek basotik oihu egiten zuen artzainek entzun eta babesa topaz ezaten. Pertsonaia honek abereak ere babesten zituen otsoen erasoen kontra. Horregatik, Basajaun gertu zegoenean, ardiek arranak mugitzen zituzten artzainari lasai egon zedin jakinarazteko. Benetan zaintzaile bikaina zen Basajaun. Kontuz, ekaitza hurbiltzen dabil. Mikel Atzek ekarri du artzainak ekartaldea ikaratzeko. Lamiak edo itsaslamiak oso emakume ederrak ziren. Lamiak erreka zuloetan egoten ziren eta urrezko orraziarekin ilea orrazten zuten. Batzuek oihuakak zituzten eta beste batzuek gerritik behera arrain itxura zuten. Artzainak lamiez maitemintzen ziren, baina benetako emakumeak ez zirela jakitean, artzainak maitemin ezintzen ziren. Diotenez, hortzadarraren muturbietan lamia bat dago ilea orrazten, eta eguzkiak lamiaren adatzean jotzen duenean sortzen da hortzadarra.
eta basoetan beste andre misteriotsu batzuk ere bizi ziren, Sorginak. Sorginak Mariren leizeetako neskameak ziren. Gauerdian boteretsu bihurtzen ziren, eta goizaldean, oilarrak kukurruku jotzean, Sorginek indarra galtzen zuten. Aintzina, euskaldunok lan gogorra egiten genuen. Laiariek, laiekin lurra apurtzen zuten, eta era horretara emankor bihurtzen zuten. Izan ere, gure nekazariak lurrari esker bizi izan dira. Entzun ezazu laien soinua. Ilargi betea zegoen gauetan, hainbat herritako Sorginak mendian batzen ziren. Orduan, akelarrea egiten zuten akerbeltzarekin. Akerbeltz lurraren barruan bizi zen, eta mendian morroi asko zituen. Besteak beste, Sorginak.
Aitzinako Euskal Herriko gudariak ziren. Burua estalita zeramaten eta itxura beldurgarria zuten. Oso indartsuak eta ausartak izan arren, apur bat kokoloak ere baziren. Begira, monjeak momotxorroak pozoitu nahian dabiltza. Aintzinatik, Euskaldunok lotura estua eduki dugu itsasoarekin. Eta gure arrantzaleak izan ziren itsas bidaia luzeak egin zituzten lehenengoetarikoak. Euskaldunon artean, ohitura denez, eguneroko lanetik kirola eta folklorea jaio ziren. Eta horrelaxe jaio zen besteak beste Lekeitioko kaizarren kagantza ere.
gure dantzariarentzat eskerrik asko aurten beheneko, eta baita be, arkoteko arraunarientzat. Eta honela, Euskal Herriko pertsonaia horiek dantzan ibiltzen ziren gau eta egun. Baina behin, halako batean, aurretik inoiz ikusi gabeko argia antzeman zuten zeruan. Gentilek, beldurraren beldurrez, betiko urrun joatea erabaki zuten, gentil batek izan ezik. Horrek, Olentzero zuen izena, eta gentilen artean ausartena zen. Olentzero konturatu zen, lur hauetako bizimodua eta ohiturak aldatuko zituen norbait etortzear zegoela. Eta horregatik, Olentzero herritar guztiak bildu zituen, eta Jesusen jaiotzearen berri eman zien zera esanez. Oso pertsonaia altxua jaio da, izmi izenekoa. Hemendik aurrera, gure trikuarrietan eta basoetan eskutatuta bizi beharko gara. Baina gure pertsonaiek ez zioten Olentzerori kasu handirik egin. Eta dantzan jarraitu zuten. Orduan, Olentzero etxita, basora joan zen bizitzera. Bertan, ikaskin bihurtu zen eta gentil izateari utzi zion. Baina gure Olentzero arrazoi zeukan eta gertaera ikaragarria bizi izan zuten.
Inkisizioak gure sorginak harrapatu zituen. Momotxorro gudariak lo zeuden monjeek pozoitu zituztelako, eta horregatik ezin izan zituzten sorginak askatu. Baina ezustean, sorgin batzuek ihes egitea lortu zuten, eta momotxorroei esnatzeko edabea eman zieten. Izan ere, sorginek momotxorroen laguntza behar zuten momentu hartan. Luze borrokatu ostean, momotxorroek soldaduak menderatu zituzten, eta sorginak askatzera joan ziren. Borroka hori irabazi ostean, momotxorroek euren adarrak erabili zituzten gure lurretako herrietara dei egiteko. Eta oiz, Soiube, Ganekogorta, Kolitza eta Gorbeia mendien tontorretatik egin zuten. Harrezkero, mendi horiei bozineroak edo deiadar mendiak esaten zaie. Momotxorroen deiari erantzunez, zanpantxarrak etorri ziren, eta arranak joz, arrisku guztiak usatu zituzten.
Lasaitasuna bueltatzean, herritarrek uste izan zuten Olentzerorekin zorretan zeudela, lehenago etxiotelako kasurik egin. Horregatik erabaki zuten Olentzeroren eskultura handia egitea bere omenez. Ordutik, urtero, Gabon egunean, Olentzero menditik herrira jaisten da, eta horrela, Hizpiren jaioteguna gogoratzen du herritarrekin batera. Arratsalde partean, herritarrek eskulturari zu ematen diote, Olentzero herrirako bidea aurkitu dezan sutarriaren laguntzaz. Orduan, gure arbasoek urteetan egin duten moduan, gaurkoan guk ere Olentzerori gure herrirako bidea erakutsiko diogu. Gure aitita mamen ohiturak jagongo ditugu eta herriko ipuin zaharrak denon artean gordeko ditugu. Agur, Olentzero, eta izan zoriontsu, datorren urtera arte, eta gogoratu, Gabon gau honetan, Euskal Herriko etxe guztietan itxarongo zaitugu. Agur, Olentzero! Amaitzeko, eskerrak eman gura dizkizuegu gure ekitaldia ikustera etorri zareten guztioi. Olentzeroan parte hartzen dugun guztien izenean, zanpartzarrak, gentillak, dultzaineroak, rikiti eta pandero joleak, sorginak, lamiak, momotxorroak, albokariak, txistulariak, txalapartariak, basajaun, laiariak, monjeak, ekaitza, elementuak, arkotarrok taldea, dantzaria, soinu eta argiztapen arduradunak, Pletxa telebistako lantaldea, kontalari eta bar, zorionek eta urte berrion opa dizkizuegu. Gabon zoriontsuak pasatu eta ea datorren urteetan ere elkar ikusten dugu. Nire inguruan ditudan 3 neska hauek urte pilo daramatzate Olentzeroaren antzerki herrikoian parte hartzen. Hasiera batean, beste pertsona batzuen agindupean eta orain dela urte batzuk eurak hartu zuten antolaketaren lekukoa. Holan izan da, ezta? Baina urte asko daramatzazue Olentzeroan parte hartzen, zenbat gutxi gora bera? Gutxi gora bera 20 urte. Hasi ginen hori txikitan,
parte hartzen. Oso txikiak zinetenean. Oso, bai, 5 urte inguru, 6 urte inguru, bai. Eta hainbeste urte hauetan zehar, ziur bete dituzuela edo izan zaretela pertsonai pillo. Olentzeroren barruan dauden pertsonai pillo. Zeintzuk adibidez, ane? Ba, adibidez, artzain txiki egin dugu, gero ere bai sorgin txiki, lamiak, elementuak, bueno, sorgin handi ere, bueno. Monjeak ziur ere. Bai, aurten, nik egin dut aurten lehenengo aldiz, bai. Aha. Eta zuek neskak? Ba hori, artzainak, olatuak, monjeak, bueno, elementuak adibidez ez, baina beste guztiak, bai. Bueno, gentilak ez dugu egin. Zankoak ez eskizue gustatzen ala, beste pertsona batzuk zaten dela? Bai, no, niri beldurra ematen dit, ni ez. Bai, nolabait urduritasuna, gure herria dekon zorua eta hain, ez? Adokinak, ez. Arriskutzu egia. Bai, Baina egia esan da hori izan da hartu ez duzuen arrisku bakarra, nolabait. Bai, beste guztietatik pasatu gara, bai. Eta konta iguzue, zer gogoratzen duzue txikiak zinetenean, zer zen gehien gustatzen zitzaizuna? Zergatik etortzen zineten olentzeroetara, ensaioetara, entzeguetara, zera aste guztietan, zer erakartzen zintuzteten garai hartan, entzegu guztietara hurbiltzeko eta esfortzu hori egiteko? Bueno, ba, ilusio handiz etortzen ginen entzeguetara, azkenean zen hilabete bat edo hilabete bat eta erdi, asteburuetan geneukan gauza berezia, ez? Eta ilusio handiz etortzen ginen, zen guretzat garai oso polita, bai. Beno, baina orain, nolabait antolakuntzaren bestaldean zauzie, zuek zarete arduradunak, ezta? Dana bere tokian egon behar du, bere momentuan egon behar du, jendea adi egon behar da, nola kudeatzen da hori dana? Bueno, zaila da, gogorra egiten da, ze gainera, hilabete nahiko dira, eta bereziki hori jendearen koordinazioa eta ondo burutzea zaila da. Askotan igual hasten zaizu gauzaren bat, edo, eta egon behar zara denbora guztian, badaukazu beti olentzeroaren asuntua buruan, ez? Eta zaila da apurtzu bat hori deskonektatzea, beharrezkoa dela ere, deskonektatzea apurtzu bat, baina aldi berean egon behar zara gainean, orduan da zaila egiten da. Noiz hasten zarie antolaketarekin, zenbat denboran zehar ematen duzu, egiten duzuelan? Ba, irailaren amaieran, ja hasten gara deitzen jendeari, dena antolatzeko, zen eta, dira ume asko, eta orduan, hori. Dana koordinatzeko zaila egiten da. Bai, oso zaila. Gainera, aipatu genuen bezala nolabait, direz umeak, direz hauen gurasoak, direz, ez, mota guztietako jendeak kudeatu behar. Bai. Baina, denok deiari... Egiten diote, denok erantzuten dute ondo, ezta? Bai. Bale, ba. Eta zer esango zenukete lan handia da, zer datorkizue bueltan nolabait? Zergatik naiz eta inbeste buru haustemon, naiz eta inbeste lan emon, zergatik zaudete hemen jotake urtero? Azkenean importanteena da umeen ilusioa, eta hori plentsako jende guztia parte hartzea, azkenean. Eta gero, zeo zer egotea egun horretan, olentzeroaren egunean. Tradizioa mantentzea garrantzitsua da hori, ze orain, bukatu duzue estres honekin, hori esango nizuen, 4 egun pasa dira olentzeroen egunetik, bukatu duzue, ala ez? Ez dugu bukatu. Oraindik ez? Ze falta zaizue, lehenengo eta behin hori goini portalen dana txukun utzi, arropak antolatu kutsatan gorde, eroan parkinera, hor gordetzen ditugula gauzak, gero antolatzen dugu merendola bat umeentzako. Oraindik ez da egin hori? Ez, egingo dugu printzipioz iruan egingo dugu, saiatzen gara erregeak baino lehen egitea, eta horrela bukatzen dugu, baina gero etortzen zezkizu gauzak, igual otsailean, udaletxetik dei bat, ez dakin hori etorri dela, badakizu. Faktura. Hori da, azkenean, otsaila pasatu arte, ez dugu behingo solan deskonektatzen eta esate, badago. Así que azten garen urrian ja lehenengo bilera eta, luze egiten da. Eta nola egingo zenukete balorazioa,
Ni neuk oso polita ikusi nuen, pasan urtean ez nintzen egon, eta berrikuntza nahiko ikusi ditut, asko gustatu zaizkit dantzak, egindako aldaketak, zuek nola, bai, benetan, benetan. Eta nola ikusi duzu zuek? Ni oso polita, bai. Zer entzun dozu herritik? Zer olako emaitza, nolakoa izan den emaitza? Niri bi emakume etorri dira, nirengana, eta esan didate oso ondo, oso polita geratu dela, eta bueno, bai, ni zer esango dizu, niri gustatu zait, baina, bueno, bai. Bale, nik hori esango nizuek, oso polita ikusi nuen. Eta 30 urte bete dira, entzun genuen Isamari alkatesa, eta Gotzon, zera olentzeroa martxan jarri zuen mutila, nolabait, eta hori, 30 urte askar esaten da, eta oso luzea, oso tarte luzea da. Zelan bizi izan dozue, gainera eman dizuete sari bat, orain dela gutxi, ezta? Deia egunkariak, eman zizuen saria. Nola egingo zenuekete valorazioa, 30 urteuen valorazioa? Bueno, positiboa, momentuz jarraitzen dugu aurrera eta hori da garrantzitsuena, jendeak animatzea, parte hartzen, antolaketan ere, orain gu gaude, baina, jendea animatu egiten da ere laguntzen. Lusatu, gonbidapena. Bai, baita hori, antolaketarako eta baita egia da, badagoela dintarte bat, hor kostatzen dana, igual parte hartzen, bastakit 14 edo 16, 17 urte bitartean, kostatu egiten dela, eta hau mantentzen den einean, primeran, eta gainera ikusten dozu sari bat emoten digutela, guztiontzako dana, bai, eta posik, oso posik. Bale, eskerrik asko, neskak. Zuri. Eta ia deko zuen indarra beste 30 urtetan zehar jarraitzeko. Ez dakigu. Hainbesterako ez daki, baina saiatuko gara behintzat bide honetik jarraitzen, eta gero ez dakit, relevoren bat etortzen dan, Bai, ez da, beharko dozu, ez da? Bai. Beno, entzun dozuen, eska hauek izugarrizko lana ari dira egiten, eta eskertuko lukete, ez da, beste pertsonak ere hurbilduko balira, pixka bat laguntzen, ez da? Bai. Bale, eskerrik asko neskak, eta zorionak zuen lanagatik. Beno, orain, utziko zaituztegu irudi berezi batzuekin. Ziurenik ikusi izango dituzue nire inguruan ditudan neska hauek eta beste pertsona asko, olentzeroan parte hartu duten beste pertsona asko, orain dela 14 urte burututako entzeguetan parte hartzen.